uste honik idea gine bat arrasatetik zetorrela, eta orduen guraso batzuk, pentsatu genuen, ikastola bat motetea. Jakin behar da horretarako, hango bolada izan zen 67-68 kurso hasieran, elorri zen zeukan, banatu eta aluneo, zan, edo entidades religiosas jarrituta, misionerak eta milagrosa, edo enpresa baten obra sozial, kooperatiba bat, funkorrena, eta gero nazionalak, errepublikan aroan egindako laudelak, orkoien, oso bandutak, baina, más o menos, zijoan aurrera. Baina urte hortan, justu, ya 67-68 kurso hasteko geundela, Funkor, por motivos sociales, itxi behar izan zuen, milagrosa horrezpiste lekuak, efizio bera, deklarauen ruinas, eta gero marianista bai, bazegoen leku eskazarekin. Eta, alagetik edo besteagetik, azken finean, geratu ziren kolegizu barik urrengo kurso hasteko, ja bagonden kurso abeieran, urrengo hasteko, 1000 lagun, niskamutilak, gure eskuetan edo gure eskuetan ez dut esango. Han geratu ziren libre. Hasi nahu bari ja, setiembren, ze kursoek. Eta bueno, elkartu behar esan genuen, herriko praktikamente jente guztie, hor marianistetan, eta planteamentu bat izan dugu, horrengo kursorako ez dagoako zer eginik. Hori ja, herrixen bueltan. Bitartien ikastola, baimena egin genuen, junta retodora eta papeleo guztia prestauta, eta gure kabuzazteko. Baina loro sortu zen, falta handi hori, beste lagun zera barik, aporbetzatu genuen gu geneukan infrastrukturie ikastola montetako, bestiei bebai englobatzeko. Eta orduan zein genuen, zentro bakoitzatik guraso bi parte hartzeko, eta horretan aurtien junta retora bat montau, eta kooperatiba bat egin, orduan sortu zuen kooperatiba idea. Ara etortze zan, inspektorre bat, andra bat, guretzako behintzat ondo konportu esan. Kontau behar da, lehen esan duzuna, gero zer, ez? Gu dokumentazio guztia eraman genuen Madrilera, permiso eske, eta hori egin genuen informe bat, el libro blanco, eta bestie, handa eramateko, eta ikastolan parte izan zen guraso bat, ama bat, kasu honetan, zeukan kontaktu bat Madrilen eta ministerioen gainera. Eta esan zidan, bai, jazta, me ha llamado el amigo este de Madrid y que ya está el permiso. Joder, puta madre. Pero no viene, eta alako batean, esan genion, María José, bimena, zego llegatzen, deja, voy a llamar. Ditu zuen, eta hango bestie, izan Mayor Zaragoza famatu hori, eta bestia el de Calvo. Pues sí, que ya ha salido el permiso. Pero espera, voy a ir a ver. Eta permisuen zein zuen, gure izenien eskaera, baina nola da permisue asuncionistan eskuetan. Orduan, gu eskatutako permisue, gero eramateko danak aurrera, eurek alan edolan eskantetu nola, lortu zuen bere izenien etortzea permisua. Eta orduan geratu ginean, sin permiso, por la brava, eta, gero ikastola horrela lagu deno. Baina hori gogorra izan zuen. Ilegal hainbat urtetan, 75. Nik uste dut nire mirinus eta 8 urte, ukien arte, 8 urte ukien arte, ilegalki hori ginen. Atzenengo urtien aurretik firmau zituen papelak Sarrokeko zuzendarizak. Zeietako eta. Bai, zeietako, bai. Lagundu jozkoen zuzendarizak, Juanitok firmau izituen. Baina ilegalki, depara pila bat, nire guztietan. Niku anima bagitza ginen, Anedota bezala, ni eraman nien papela guztiak inspekziora, nilgora, Pilar Ibaia Dopakoa, inspektorea, behiratu zuen bera dana eta bueno, entonces como tienen pensado esto eta ni bota nion eriak eta yo iba de chico los recaos eta bota zidan, tener mucho cuidado con los curas. Bona, etorreitan edezko joratzen de los curas, tengamos cuidado. Guk gure ginuena da euskeli aurrera eta gatia, nire amamak ez egiten zitarroa esaten bezerderaz, da gero minak ez ikastia euskeraz da eskolan dana erderaz, hori izan gure burrokia. Eta handara pregunta egite ginen hemen,
bueno, alegin guztiak ginoen, garbitxasuna, alta bestia, eta ez dakit nien, nik dut arazoa zenien jentia, hobeto batzen dela, hobeto eitzen dula bata bestiai, arazoik ez dauen nien zatitxan bakotxa bere aldera goten da, da, ez dakit, nikua buke aurrera segitzia, guire ginoen, gure euskerien alde, alabe hori izan, helburuik, garratzi zuena, bai, hori bai. Zeka, ofezinean hone biharra etxet dagoena, toko esaken gero, dirurik ez zegoen, da papela zuntua behitia, klaro, asko. Egunero etortezan behar juntaron zanen, egunero etortezan hemen papelan ere bizuna. Bai. Zako zen fotografia batzuk, hemen funkorrek erregalo eta ginuko entzen, joku batzuen gutiko entzako, da pintxetua zego zen ikurrimi koloriaz. Da fotoak eta zego zen, aumentek batek bihartu. Estáis pidiendo autorización. A la calle todo, pero rápidamente. Aquí no hay autorización ni faltas. Ahora la torre gainera. Disgusto bataz. Lehen galdetu diguzu ikastola sortzea nola ez, eta zetako. Ni uste dut hasiera batean izan zen euskera. Euskera, eutik laro gaita bai. Baina gero, maixuen kristuen lana izan zen, Imanol eta Javi gogoratzen naiz, etxez-etxe joaten, esplikatzen beste pedagogia modu bat, más participativa, responsable, dana libre, asambleario, el copón de la baraja. Bizkaiako ikastola guztiak, eletxe menpien zeuzenak, alkartze ziren, alkartze ginien euan. Euan eta bost, eta sortzi bat ikastolako gurasoak, bakotxatik guraso bat, etortze joate ginen eugara, da batzarra ikutsi nuzen. Da han erabitxipezien gauza asko, aldien, ezegoan liburuik ezegoan zer, dana itxezan fotokopixauta eta Valentziatik ekartzen zituen estudioetako eta papel batzuk eta dibujuak eta hala, dari ipini euskeraz, termak eta olako gauzak itxezien. Izentzazien ilegalak, batzar ilegalak, da bete jautezan bat zaintzen, kaminora behira. Poliziako kotxen bat etorren, baina oso batzar gortsuak izatezien. Ikastolen zango izatezan, baina bata beste egaina inarra emoteko eta oso lan ona joan arek batzarrak. Baina esan da, nik ez negoan ikutzen piparri bez, biliuz. Ez zer. Da nire moruen, han egotezien danak. Gente jatorra zan, oso majua. Da sekula bezan entzuten, bilurrez da gero, bilurrez da gero. Baina tensio pasau bai... Tensioa beti, tensioa beti. Batzarra bukau eta gabean izan atortzeko kontrolak. Bai, hori bai, kontrola bai. Baina bilurra ez, bilurra ez dakit. Ni naz gogoratzen behintzat behar baten bilurra zegoen izatik. Beti behizan listo, behizak argi, baina... Nik bilurrik ez dute sekula eukin. Guk hain itxututa gimoze geure euskeriaz eta euskeri aurrera erueteko, Adolfo esatea, egun ematen legalizeuko haitxu esaten banda, jota aurrera, bai. Jente asko gezaban hori eitzen, zelan, mumia bieltze ginen leku batera, legalizeuta zena. Eta zelan, atroitzen zaien. Egin ginoen da, ordo. Izan da, azkerak. Gai. Ez dakit, lehen ezagun moruen, ginen pizkat una piña zata moruen, danok eta aurrera. Bueno, hanik pasadizoen ordez, gauza bat, dut zen eta da,
bai, importante izan zen metodo pedagogiko eta implantau neskamutilena. Bale. Baina importante hor niretzat, izan zen, geuri, gurasoei, bihar izan genuen buelta buruari, hango filosofia guztiek praktikan ipintzeu. Hori niretzat izan zen, sistema pedagogiko beteko. Etzikua, triangulo bat izan zen beti zela, eskola, familia eta txia. Orduen horretan lan bat biltzea, niretzat hori izan zen oso importantea, herri mailan, ikastolatik gora. Baina ikastola izan zen, parte horretan motoria importantea. Zinen aurrera beha handitza egin duen, desbardina. Eta mingua beste zenbat urtekoa, ze urte hasie, hango urteak zenbat gauza pasatzen ziren mundu ozean, eta hori reflejo bat zuko beti ikastolan. Eta horri frente egitea eta niretzat hori gutxi bat zen. Eta dago, baizu maestraan laguna itzalez gozan. Dokumentalizatzeko, dago mutia baino.